Itxasoaren atea. Gaztei eskenitako novela, baina nagusiek ere gustura irakur dezaketena. Zer kontatzen da novela honetan? Ba, Elora Duval, 13 urteko neskatoa, ama hil eta gero, ba, Ubarroien uhartera bidaian doala. Ubarroien uhartean, amona Brigitarekin biziko da, amona belagilea da, eta bertan ezagutuko du Ariane txikia. Ariane, Elora bezala umezurtza, eta biak neska bereziak, biek daukate dohain bat, beste inor kautematen ez dituen mezuak eta seinaleak hautemateko. Ta agian ba horrezagatik aurketuko du Elora protagonistak itsasoaren atea. Bueno, novela honetan misterioa dago, beldurra ere badago, magia, kondaira, mitoa eta atretxo gisa itsasoarekin zerikusia daukaten elementuetatik aparte, hau da, ubarroiak, isurdea, galerna eta itsasargietik aparte, ba, topatuko ditugu fantasmak.